gure amalurrean. Mundua pilota bailitzan ikusi izan dugu. Eskualde guztietan, Baiara eta auzoetan, Euskal Herriko txoko guztietan, frontoiak eta pareta zaharrak izan dira pilotarekiko zaletasunaren lekuko. Gure izatearen oihartzunak, gure lurraren sinfonia. Erromatarrengandik jaso genituen jolas hauek, haiek pila deitzea erabaki zuten, eta gure auzokide frantsesek Je de Pom. Kintzea, horrela hasi ziren kontatzen iparraldeko gure arbasoak, 15, 30, 40. Pilota bidelagun izan dugu historian zehar, eta denboraren joanean betikoak betiko izaten jarraitu du, eta berritasunik ere etorri da. Padela. Historiak 1960ra garamatza. Orduan jaio zen kirolao Acapulcon, Enrique Corcueraren eskutik. Ozeanoa zeharkatu eta Marbellara iritsi zen, eta antxe ezagutu zuen Julio Alegriak. Kirol modu berri horrekin segituan maitemindu zen gizona, eta handik aurrera, padelaren sustatzaile nagusienetako bat izan zen, bai Euskadin, bai Estatuan. Azpimarratzekoa da, Julio bera izan zela Espainiako Padel Federazioaren eta baita Nazioarteko Federazioaren sortzaileetako bat. Beste aitzindari batzuekin batera eta majo kostata, Neguriko golfean eraiki zuten lehen padel pista. Eta aipatu, munduko lehen indoor kluba ere Donostian eraiki zutela, Alfonso Enzio buru zuen aitzindari talde batek. Ahalegin horri esker sortu zen Bizkaiko Padel Federazioa. Duela 30 urte, Eusko Jaurlaritzaren aintzatespena jaso zuena. Munduko lehen Padel Federazio ofiziala izan zelarik. 80ko hamarkadan, Padel Zirkuitu Profesionaleko zenbait proba egin ziren hemen, eta 87an, Euskadiko Padel Zirkuitua sortu zen. 2000ko urtetik aurrera, padela izugarria zida Euskadin, eta gaur egun masa fenomeno handia da kirolik praktikatuena den futbolarekin batera. Une honetan, Euskal Federazioak 6.000 lizentzia baino gehiago ditu, 800 pistatik gora, eta datuen arabera 100.000 inguru dira ohiko kirolariak. Eta testu inguru honetan, Bilbo hiri ederrean Europako selekziokako padel txapelketa antolatuko dugu. Orain 30 urteko errekonozimendu hura ospatuko dugu Bilbon eta Bizkaia osoan zehar. Gainera, Euskadik selekzio gisa parte hartuko duelarik. Laburbilduz, padelaren elementu nagusiak gure izaera eta historia islatzen ditu. Mundu guztia pilota bakar batean.